izendapena komplejoa da. Eta ez da gai erraza eta kontu askorekin tratatu beharko genukeen gaia da hau. Eragin handia du aurrengan eta pentsatu beharko dugu zer zein den gure rola beraiekiko. Azken finean, aur bat, ume bat, mundu honetara dator hasteko deskubritzeko nahiakin, esploratzeko nahiakin, mundu honetan egokitzeko nahiakin, eta guri dagokigu beraientzako egokitze prozesu hori erraza bilakatzen. Beraz, gu helduok badugu ardura bat honekiko, eta hasten bagara sailkatzen, esaten, zer den osasuntsua, zer den ez osasuntsua, zer den trastorno bat, zer den psikiatrizazio bat beraien jarrerarekiko, gai oso konplejuan sartzen ari gara. Beraz, kontuz aritzeko gaia. Badakit, badagola interes asko fokua umeengan jartzeko eta zentzu honetan horri arreta jartzea baino pixkat fokua handitzea gustatuko litzaidake. Zer gertatzen zaigu guri helduoi garai honetan non jendea sailkatu nahi dugun osasuntsu edo ez osasuntsuaren arabera eta umei dagokionez non konkatzen gaitu honek, ez? Badugu nolabaiteko adin handiko zentrismo bat non saiatzen garen esaten zein den onutza iristeko bidea. Eta badirudi onartzen dugula onutza iristeko bidea bakarra dela. Eta bide horretatik aldentzen den edonor badago osasun edo ez osasuntsutasunaren baitan. Beraz, adi egon behar dugu honekin. Argi dago, hitz egin dezakegula ezin egonari buruz. Edo sufrimenduari buruz, ez? Eta zentzu honetan, pentsatu dezakegu ea ume bat sufritzen ari den edo ez, eta zentzu honetan, zeintzuk izan aldiren bitartekoak ume horren sufrimendua txikiagotzeko. Eta ardura hau hartzen badugu, pentsatu beharko dugu, ea jarrera patologizatzaile honek laguntzen gaituen umearen sufrimendu horren txikitze bide horretan. Nola nabarmentzen da? Badaira arreta jarri nahi badiogu ezin egon horri edo sufrimendu horri bertan ikusi ala ume horrek ze moduan ari den sufritzen, ez? Ea izan aldean maila emozionalean, ea izan aldean pentsamenduaren planoan, ea izan aldean harremantzeko planoan, ea izan aldean ikasteko planoan, den-dena erlazionatuta dago azken finean. Beraz, hori ikustea umea berak esaten digu ea modu eroso, egoki, lasai batean egokitzen ari den errealitateari edo ez. Beraz, badaude arlo horiek aztertzeko, badago arlo horiek ikusteko aukera, ez? Batetik mundu emozionala, beste batetik pentsamenduaren ideia baita ikasketarekin erlazionatuta egongo dena, eta bestetik harremantzeko garaian nola ari den bere inguruarekin harremantzen. Arrazoiak. Aurreko astean berrietan irakurri genuen Nafarroan 6.000 personatik gora eskatzen ari direla laguntza publikoa maila psikologikoan, ez? Beraz, zein da gai txikien
aurren ezin egonaren arrazoia. Nik uste dut fokoa ireki beharra dugula, ez? Eta ireki beharra dagola, bai umea, familia, gizartea eta gaur egun dugun errealitateari, ez? Bada patologizatzeko joera oso nabarmen bat gaur egun, indarguneekin konektatzea baino ahulguneekin konektatzen da eta zentzu honetan arreta izanik ahultasuna duten puntu horietan oso zaila da ikuspegi patologikotik aldentzea. Beraz, uste dut gure betaurrekoek izan behar dutela beste foku bat eta zentzu honetan beraien gaitasunekin konektatu, areagotu, bultzatu eta ikuspegi horretatik gauzak beste modu batean ulertu daitezke. Umea ez bada egokitzen gaur egungo errealitateari modu osasuntsuan, bera da gaixo dagoena. Ez? Eta zerretik ez dugu pentsatzeneak egoerak edo kontestuak benetan hartzen, benean jasotzen dituen umeak. Bertatik aleratzen den edo zer, gaixo dago. Eta denik jarraitu behar dute ilara bera. Eta ari gara beti estadistikari buruz hitz egiten. Ikasi beharko dute garai honetan, momentu honetan eta zentzu honetan. Eta honela. Eta ez bada horrela, gaixo dago. Gizarteak, sistema honek kaleratzen du jendea. Sortzen ditu modu bateko umeak, modu bateko gizartea, modu bateko pertsonak sortzen ditu. Eta bertatik aldentzen den edozer, kaleratua da. Eta ez hori bakarrik. Gero, horrek izango du eragina gugan. Gero horrek funtzionalidade garai honetan, funtzionalazaren edo etzaren garai honetan, gero izango du errebotea gure gugan. Pentsa dezagun, gu zaharrak izango garela ere. Eta momenturen batean agian gizartearentzako ez gara funtzionalak. Eta gu hau ematen ari diogu jateko gizarte honetako umeei. Ikusiko dugu ea honek ze eragin duen etorkizunean, baina gu hau eskaintzen ari gara. Errealitate hau eskaintzen ari gara. Beraz, jakin dezagun, ematen ditugun aukerak, gure eskaintza, gero bueltan datorkigula. Hau ez dela norabide bakarreko zeo zer. Beraz, kokatu gaitezen ere gure etorkizunean. Hau da, umeak zaintzea eta beregien beharrei erantzutea, bada gure beharrak etorkizunean asetuak izateko aukera. Kokatu gaitezen, honetan. Hau da, binorantzako zeo zer. Eta zalantzari gabe, epe laburrean, gugan, eragina izango du. Eta hurrengo belaunaldian, eta hurrengoan, eta hurrengoan. Zu diozu, arazoa da denbora falta. Nola kokatzen gara denbora falta honetan? Zer gertatzen zaigu estres maila honetan? Nola goaz egunerokotasunean? Nola daude familiak? Nola daude irakasleak? Nola daude zerbitzuak? Baldin badaude sekulako aktibitate altuan. Aktibitate maila horretan oso zaila da behar basikoak dituen ume bati erantzutea. Eta beharrak adierazita, orduan, guk heldu gisa patologizatzen ditugu. Agian, medikalizatzen ditugu, eta agian, bilakatzen ditugu oraindik dependienteagoak gizartean.
Eta hemen berriz ere, bagaude ekonomia arloan. Eta badago nola baiteko joera gure bizitzaren arduratik aldentzeko. Eta gure bizitzaren eta gure ongizatearen ardura egoteko medikalizazioaren baitan. Eta zentzu honetan, gure gaitasunak ahultzen ditugu. Eta gizakiak baditu berezko gaitasunak bere barne orekarako. Arteratzen baditugu, hirugarren mailako elementu batzuk, salerosketaren baitan sartzen direnak, hori ja sartzen ditugu interes ekonomikoak. Eta dakigun moduan, ansiolitikoen, antidepresiboen konsumoa, non dagoen, ez? Hiperesponentzializatuta. Eta argi dago, honen atzetik, badirela interes ekonomikoak ere. Beraz, enpresa farmazeutiko batentzako geroz eta gehiago konsumitu, orduan eta etekin gehiago izango ditu. Gu gizaki soziala gara eta gure ongizatea harremanean eta harremanaren bitartez lortzen dugu. Beraz, prebentzioari buruz hitz egiten dugunean, harremanari buruz hitz egiten ari gara. Eta zentzu honetan, nola harremantzen garen jartzen da fokuan. Beraz, prebentzioa jar dezagun fokua helduengan, hasteko, ea nola ari garen harremantzen, eta zen nolako harremana eskaintzen diogun ingurune honetan egokitzera datorren bati. Beraz, jar dezagun fokua harremanean, harreman osasuntsuetan, harreman baikorretan, eta bertan egongo litzateke gakoa nire ustez. Aurren umeen ezin egona laguntza eskaera bada. Eta laguntza eskaerei erantzun behar zaie. Umeek erabateko dependentziakin datoz mundura eta zentzu honetan mamiferoak garen heinean laguntza behar dugu. Bestearen harrera, bestearen onarpena, bestearen balorazioa, bestearen laguntza, eta bidea hau da. Laguntzea, egoera propos bat eskaintzea, behar dutena asetzea, eta onarpenez ezi alizatea. Beraz, ondorio nabarmenena izango litzateke, edo galdera gisa, nola sortu dezakegun horrelako marko apropos bat umeak libreki ezi alizateko. Tratamendua harremana da, hartu emana. Bai berdinen arteko harremanean, bai helduen arteko harremanean. Eta zentzu honetan, harreman honetan, nola lortu daitezken onarpeneko harremanak eta harreman positiboak eta harreman baikorrak mundu honetan egokiago funtzionatu ahal izateko. Beraz, tratamendua da harremana, onarpena eta babesa. Ba, zer moduz esaten badugu umeen edo aurren laguntza eskatzeko erak? Zer moduz izendatzen badugu modu honetan? Beraz,
trastornotik haratago doan zerbait. Trastorno beharrean, kokatu dezagun laguntza eskaera gisa. Trastorno psikiatrikoak badira hasteko hitz bat. Eta hitza hartzen duen heinean, hartzen du forma bat. Eta forma hartzen duen heinean, jartzen dugu hitz hori jarrera horren kausa bezala. Eta bilakatzen gara hizkuntzan modu tautologiko batean, non A berdin B, B berdin A, orduan A, ez? Eta sartzen gara horrelako dinamika batean, non ez dugun konektatzen benetan umearen sufrimenduarekin. Eta etiketa jartzen diogun heinean, hori bilakatzen dugu gaitz horren kausa, eta ematen diogun tratamendua askotan izaten da tratamendu medikalizatu bat. Beraz, nola konektatu dezakegu beste modu batean ume baten ezinegonaren liseritzearekin? Nola egin aldugu harremana zeozer esperientzia osasuntxu bat bizitzarako? Nola sortu ditzakegu harreman sanoak? Nola entzun alditugu etiketarik gabe? Nola lagundu alditugu beraien bidean, beraien esperientzien integrazioan? Hor kokatuko nuke ardura, hor kokatuko nuke arreta. Mikel Laboaren abesti esanguratsu batek esaten zuen, ez? Bikate biak ebakiko beharrezkoa, ez? Nola baten zilborrestea eta bestea adimenaren zilborrestea amarekiko, ez? Nola lagundu dezakegu umea kate hoien austuran eta azkenik heldu bat autonomoa, heldu bat independientea, heldu bat arduratsua bere bizitzarekin. Nola egin dezakegu bide hau jasangarria eta nola iritsi gaitezke horrelako klima bat sortzera? Patologizazioaren garai honetan, gaur egun aurkitzen gara DSM bosgarrenaren garaian. Hau da, urte-zurte fintzen joan den manual estatistiko bat. Ez? Eta gaur egun aurkitzen gara errealitate batean non ia ezinezkoa den DSM-etik kanpo egotea. Ezinezkoa. Gaur egun psikologo elkargoek ez dute onartzen. Eta hala ere, bere izaera patologizatzailea oso hedatua dago gizartean. Beraz, nola aldendu ditzakegu manual, diagnostiko, guzti hauek, eta nola konektatu dezakegu modu osasuntsuago batean gizatasunarekin? Hemen Iruñan, agintzarin, baditugu batetik nerabeentzako talde moduko, talde formatuko terapiak edo izaera honetako edo kontestu honetako klimak, esparruak, non oinarria den onarpena. Eta bakoitzak izango du bere espazioa hitz egin ahal izateko. Jendeak, umeek, nerabeek hitz egiten duten moduan, hitz egiten duten heinean, integratzen dute bere esperientzia modu eraginkorragoan. Beraz, talde dinamikan, onarpeneko talde dinamika batean, errealitate honi, sufrimenduari aurre egin alzaio modu oso eraginkorrean. Bestetik, baditugu ere Iruñan
gurasotasun baikorreko taldeak. Eta zentzu honetan ere, gurasoek konektatzen dute beraien gurasotasun ereduarekin modu baikorrean, modu positiboan, indarguneekin konektatuz, indarguneak areagotuz, bultzatuz, eta indarguneen konexionen bitartez, jendearen sufrimendua txikitzen da. Nire ustez, guzti honen oinarrian onarpena dago. Eta onarpenaren oinarrian maitasuna. Eta nola sortu ditzakegu benetan maitasunezko harremanak, onarpenezko harremanak, eta zentzu honetan nola onartu dezakegu guztiok garela dependienteak azken finean. Guk ere baditugu gure dependentziak, heldu gisa. Eta gure dependentziak onartzen ditugun heinean ere, bagara gai bestelakoen laguntza beharrak eta bestelakoen eskaerak modu eskuzabaltasunez ere onartzeko. Beraz, nik uste dut hau dela modu oso eraginkorra. Gu geu ere onartzea dependientea garela. Beraz, onuntza iritsita, ideia izango litzateke nola hartu dezakegu gure ongizatearen ardura. Arazoa baldin bada denbora, arazoa baldin bada gizartearen eskaera, arazoa baldin bada funtzionalidade maila horretan egon behar izatea, nola lehentu gaitezke honetaz, maila osasuntsu batean, eta nola identifikatu dezakegu errealitate hori ez dela osasuntsua. Zer da existentzia? Galdera sakona, ez? Baina lehen lotxatia zena, trastorno psikiatriko bilakatzen bada, gaur egun da ansiedade soziala. Eta esaten dugu, ez da ateratzen etxetik, ansiedade soziala duelako. Eta ansiedade soziala duelako ez da ateratzen etxetik. Eta ez da ateratzen etxetik ansiedade soziala duelako. Esan nahi dut, izendatze horrek zer suposatzen du? Zer suposatzen du izendatze berak? Biaketzen gaitu zirkulu batean, tautologia batean, non benetan laguntza eskaintzen dio aurrean duzun horri bere ezin egona liseritzeko? Hori da galdera. Zein da bakoitzak bere ezin egona liseritzeko duen bitartekorik aproposena? Eta guri dagokigu ezin egon horren liseriketan laguntzea. Beraz, etiketa horrek laguntzen du? Estigmatizazio horrek laguntzen du? Nik zalantzak ditut. Aipatzen dugunean trastorno psikiatrikoak aurrengan heldu gisa gu adin handikoak bezala edo hitz egiten du gehiago guri buruz, umeari buruz baino. Hitz egiten du gehiago gizarteari buruz, umeari buruz baino. Gure kokapenari buruz, gure egunerokotasunari buruz, umeari buruz baino. Beraz, nire hausnarketa da non kokatzen ari garen, nire hausnarketa da galdera bat, ez? Mundu benetan babesten duena, benetan laguntzen duena, benetan ezten duena sortzen ari gara. Horretan ari gara. Kontzeptu honek laguntzen gaitu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.